Paso, paso. Capicua. Vale. Tira, vuelta a cerrar en Barajal. Paso. Perre chico. Urdilla. No sé. Pica. No, trebol eta pica. ¡Ah! ¿Eh? Igeriketa. Paso. Amabi. Zortzi, komabi. Drogas. Bai. Cabrón. Zenbada, amabi, bideriru, zazpik, en amabi, gau. Galdu naiz. Toma, toma. Errepikatu. Hogeita masei. Zatibi. Emezortzi. En amabi, reizei. Amabi, amabi. Demora. Berreunda berrogeita. Duzuen zaletasun bat, karroak egin. Baina, azaldu. A ber, pues. Ba, jaietan, ba, egiten dugulako. Egin dugulako behin karro. Ez, bitan. Ke bitan? Pasaden urtan eta... Nola remantzen gara gazteon artean? Ba... ekintza desberdinetan, adibidez, ba, gazte bazkari edo afarietan, eta adibidez, Gabon hauetan ospatutako voleibol txapelketan. Juergan. Askotan. Bai, gehienetan. Karroa prestatzen egon ginenan. Karroza. No, jaizan. Bestik, zer? Ba, bereziki auzoan egiten diten, ba, ekintza desberdinetan, ez? No sé. Eta egiten diren asamblea jaiak prestatzeko baita, nahiko pues, hitz egiten dugu beste kuadrilekin. Auzotegin. Zer gustatuko litzaizueke ikastea lantzea, egunerokotasunean posible ez duzuena? Ba, adibidez, sukaldatzea, masajeak egiten ikastea. Eta taloak. Taloak egiten ikastea. Karpinteria. Eta zer gehiago, mozorroak egiten ikastea eta horrelakoak. Abai eta marraztea, eske... Marraztea. Ez dugu oso. Eta marrazten ikastea. Eta muralak egite... Bueno, hori marraztearen... Zergat dago erakusteko. Ba, ni idea. Zirko. Zirkoa elakaro. Eta futbola, hori. Musika. Zuen erronka izango da, minutu batean, guztion artean, tipula bat jatea. Pasatu behar duzue arrautz bat koskolarekin ahozao, eskuak... erabili gabe eskuak eta 5 segundu pertsona bakoitzeko.